Ongi etorri Espaloian Koskaren bigarren demoraldiko 15. saiora. Gaurkoan 38 urte bete dituen Bilboko DDT banaketak proiektuaren inguruan hitz egingo dugu. Modu autogestionatu eta ez komertzialean funtzionatzen duen kolektibo honek urteak daramatza musika eta kultura Bilbo eta Euskal Herria osoan zabaltzen. Eta aurten espazio bat erosiz, toki zaldatuko dira, behingoz ja. Behingoz, gentrifikazioari uko eginez, beste toki bat gentrifikatuz, de puta madre. Oida ideia, justo. Eta crowdfunding bat ireki dute nahi duenak bere dirutsuekin lagundu alizateko. Eta, honetaz, bere historiaz, gaur egungo egoeraz eta gauza askoz gehiagotaz hitz egiteko, hemen daude DDTko kide batzuk, Ando, Inigo eta Mikel. Zer moduz? Kaixo. Opa, sondo. Al unisono, dene baten. Bai, kaixo eta eskerrik asko. Gonbila benagatik, bai. Hori ikasita ekarri duzu ongi. Mi esker Bilbotik ona etortzagatik. Ja, esan dugu, arazorik ez. DDTrengatik dena. Utsi dugu hor familia, lana, beharrak, dena. Lagunak. DDTrengatik hemen egoteko. Jaunartzeak, ezkontzak. Bai, dana. A tope. Dena. Mila esker berriz, mila esker. Pasaren asteburuan justo izan zenuten laneguna, edo auzolana, laneguna deitu zenioten saretatik, zer moduz joan zen? Ondo, egia esan. Osea, oia daramagu 3 hilabete gutxi gora bera, lan egiten lokal berrian, eta hasi ginenean, kolektiboko jendea eta lagun batzuk lan egiten, eta ja aurreratuta dagoena ez lana, hasi gara jendea deitzen laguntzeko, ze, hasiera batean egin beharrak ziren gauza txikiak eta ezin ginen batuaren 12 pertsona edo, eta guztiontzat lan izatea, eta, ja, azken egunotan ja hasi gara zabaltzen deiak, jendea tordadin laguntzera, eta, arintzen dugun konponketa lan horiek, eta lehen egiten dugu mudantza eta hori. Jakuziarekin zabiltzate, sauna konponduz, ez? Hori, egin barra dago. Bigarren pisu bat, horretarako. Jakuzia dakit, baina ezetasuna ja zegoen, osea... Sauna egon zen. Sauna egon zen, bai. Karo, errekaren ondoan jarraitzen dugu, eta hor ere, Bilbo zaharra, azpitik, da gazta gruier bat bezala, dauka kriston ezetasuna eta ur pila bat, eta benetan kriston arazo izan zela, lehenengo hilabetea egon ginela hor, bakarrik ezetasunak topatzen eta zaintzen. Hori, azte zarela obrak eta zara azten. Zen como, oselago lana, tio. Gura aterantzen zen atxorro, eta aurkitu benitun tuberiak puskatuta eta ura dana ateratzen. Wow. Eta aurreko, oraingo tokian, kai bazterrean, ez duzue olako arazorik? Igual ja konponduta egon dira. Bai, baina, obra egin zuten, ja espaldi, gauden lekuen, lokatuta dago, eta sartu ginenean, ja zegoe dena, konponduta. Baina, nabaritzen da, hori, gaudenez, errekaren ondoan, kapilaridade hori egotzen da, ateratzen da, zorutik gora, eta justo liburuak izango duen espazio bat antolatu nahi dugu, así que da justo txarrena. Toki estrategikoa. Bai. Justo esetazuna eta liburuak ez dira ondo hasten. Ez. Hasiko gara pixka bat atzera bueltatuz, DDTren jaio zen urte ingurutara, irakurri dut nonbait 87-88an hasi zela, baina beste tokiren batean irakurri dut 89an, ez dakit zehazki noiz izan zen, baina baki dana edo gutxi gora bera irakurri duena nonbait izan da anti-zigiloarekin batera, ez dakit oker nagoen edo ez, baina hor izan zela gutxi gora bera DDTren jaiotza. Gauza da, DDTko jendea zegoela Bilboko aldezarreko gaztetxe zaharrean, hau da, Bilbo zaharra gaztetxa. Justo orain egin dela 40. urte hurrena. Okupaziotik, hori da, okupatu zen, hori, bai. Eta hor biltzen zen jendea,
egiten zuten txandak, pues, bueno, beraiek zeukaten materiala, jendea bazeukan bere maketak, bere fanzineak eta hori. Eta, pues, hauek tipo batzuk hartu zuten material guzti hori eta domeketan irekitzen zuten gaztetxea eta egiten zuten alako azoka bat. Ez dugu goratzen izena, zen... Los domingos aburridos, elako hostia bat, eta egiten zuten, pues, atertzi zituzten gauzak, pues, hor jarri, baina denborarekin hasi ziren gero eta gehiago ateratzen, eta orduan esan zuten, ostras, pues, orduan egin behar dugu zerbait serioago, ze ja daukagu ja kriston materiala, ja gela bat zeukaten ja gaztetxean, materiala zeukaten, eta orduan pentsatu zuten ja, zigilu moduan ja funtzionatzea. Eta lehen referentzia, DDT banaketak atera zuen lehen referentzia izan zen barrikadaren single pirata bat. Kasualitatez. Nafarroako talde bat. Baia de Pasaia esagutuko duzu, temazo gaina. Bai, justo Poligram zigiloan zeudelako barrikadakoak eta zensura jaso zuten zigiloaren gandik eta nik uste dut DDTek Resiste fanzinarekin batera atera zutela hori, maketa hori. Gauza zen, Resiste aldizkarira nahiko egoera larrian zegoen, eta hauek pentsatu zuten, dirua ateratzeko ideia ona izango zela hori. Eta beraiek Bilbotik jarri ziren kontaktuan barrikadarekin, eta esan behar dela, bi abesti horiek, En nombre de Dios eta Baia de Pasea, ziren zuzenean grabatutakoak. Eta barrikadakoak esan zuten baietz, eta atera zuten single pirata hori, ez dauka inongo sigilorik ez ezer, baina hori izan zen abia puntua. Osea, hemendik aurrera ere diskak aterako ditugu. Eta lagunduko dugu ere gure gaztetxeko jendeari eta underground eta kontrakultura horretan dauden talde guztiek babestu eta lagunduko diegu. Eta hortik, barrikadaren singela izango zen 0-0. Gero ja lehenengo izango zen Bilboko talde bat, gero estatuko talde pio. Kuriosidadez, begiratu dut Discogsen ea agertzen den, eta bai, bilatzen baduzu Baia de Pasaia eta nola da, beste bestia? En nombre de Dios. En nombre de Dios single hori agertzen da DDTek editatu zuela, bai. Eta anti-asuntoarena, zer ikusi du DDT-rekin? Osea, anti zen. Anti. Eske nik... Sigilua. Bai, hori da. Hori zen igual copyright, copyleft. Hori sortu zenean. Posible da. DDT-ke laguntzen zuen jendeari, hori copyrighten borroka horretan, laguntzen zuen, editatzeko jendeari, porque eta hasi ziren deitzen como un antisello. Osea, zen sello komertzial bat, sello autogestionatu bat, eta, hori, bere ritmoerekin, bere ibilbidearekin, orduan, ez gara profesionalak, gara un antisello. Pero un antisello komertzial, un antisello, hori. Orduan, hortik joango da. Ideiarik ez nuken nintzun da. Nik ez da. Baina galdetuko dugu, Claro, pentsa zezue, DDT hasi zenean, jende horretatik orain ez dagoela inor, asambladan, baina, badaukagula kontaktua batzuekin, eta historia, ahoz, zabaldu da, eta gudakigu kontatu diguten historiak. Hainbat eranaldi pasa dira DDT-tik, iru, más o menos, iru espalau. Eta, gitxi gora bera. Eta, hasi zenak, aztea geratzen. Bai, nonbait ikusi dut existitzen zela anti-zeneko zigilu moduko bate olako zerbait, eta DDT lagundu ziola bere zifarekin olako zerbait, zigilu honek diskak editatu alizateko olako zerbait, baina pasakora justo barrikadak atera zuen abesti honetaz, justo DDTek argitaratu duen azkenetariko disketara, beraz entzungo dugu Orsini, baimena baten badidazu Tuli? Noski baiet. Hombre.
Orain gaur egungo DDTren funtzionamendua hitz egin nahi nuen, baina Iñigok esan dit pixka bat DDTren historia kontatu nahi duela hasieratik gaur eguneraino. Iñigo, zuretzat hitza. Esain beste, baina bueno, nola heldu garen, orain lokal berrira eta nola izan dan pizka DDTen historia Bilbon, zeren esan dugunez Bilboko gaztetxean hasi ziren pertsonek laizter erabaki zuten lokal bat eukitzea, lokal propio bat irekitzeko denda moduan, astean zehar eukitzeko bebaito topaleku bat eta taldeak eta kolektiboak bebai eukitzeko hori txoko bat mugitzeko beren materiala, atera zirenean gaztetxetik, alokatu zen lokal txiki bat, Iturribide kalean, DDT beti egon da Bilboko Alde Zaharrean. Mutxo gara edo Bilbo la Viejan, baina beti Alde Zaharretik beti hurbil, handik pasa zen urte batxutara pasa zen Ronda kalera, Ronda kalean izan do DDT lokala izan dela, pues igual lokala handiena edo bebai justo kointzidu zen momentu potenteenekin, zeren autogestioa edo distribuzio alternatibo hori zegoen momentu potente batean, eta lokal horretan bebai konpartitzen zuten ekintza zuzen aldizkariekin eta Likiniano elkartearekin. Eta lokal hori izan zen, referente bat Bilbon, orain lokal hori mantentzen da, handik mugitu zen DDT, zeren, ordaintza gastuak eta hori ziren superaltuak, baina, lokala mantentzen da, beste kolektibo batera ematen du, baina, han egon zen, izan ziren, urte potente asko batzuk, DDT eukizituen pertsonak soldatarekin, lan egiten, irekitzen zen goizean eta arratsaldez, bebai egiten ziren txandak, aste burutan, baina Rondako lokala Likiniano elkartearekin eta ekintza zuzenarekin, izan zen lokal, berezi bat, Gero, mugitu zenean, mugitu zen Martxanakaira, orain gauden lekura. Martxanakaia dago justo ibaiaren beste aldean, eta lokal txikitsua da, Likiniano elkartea desegin zen, eta DDT bakarrik hartu zuen lokalaren gestio guztia. Momentu horretan, bueltatu zen, bebai, ez egoen jendea lan egiten liberatoa, eta txandaka hasi zen lan egiten lokalean, arratsaldez irekitzen, eta orain arte mantendu den lokala izan da, handaramagu 14 urte, eta ja pasaden urtean, edo dura 2 urte hasi ginen, pentsatzen, zela momentu, alde batetik behar genuela espazio gehiago, zeren gode lokalean bada polita, baina ez da super handia, dago ondo, baina behar genuela espazio gehiago, bebai ikusten genuen gure burua potente, zeren jende asamblea berrizten joan zen, jende berria sartzen, adibidez nire belaunaldia edo urrengoa. Eta duela 2 urte esan dudanez, hasi ginen ja pentsatzen beste lokal batzu begiratzen, ez daki zer, eta ja pasaden urtean, ikusi genuen lokal hau, Bilbiko plazan dagoen lokala. Bilbiko plaza da Bilbon gure topalekua, jendea topatzeko plaza, eta ditugu hemen bezala leku ezberdin, baina plaza da plaza, eta egiten dira ekintza asko, kontzertuak bai plazan, badaude kolektibo ezberdin handik, eta herri mugimendu daukan plaza bat da. Eta atera zen, indartsu ikusi genuen burua, eta hori da, deren historia. Jazta, bukatzen dugu saioa. Eskerrik asko. Agur. Baina zehose gehitzeko, ez gara jun soilik lokala txikia zaolako, baizik eta geure arean, geure auzoan, sufritu dugulako gentrifikazio prozesu bortitza eta zuzenki, zehazki barkau, geure kalean, geure Martxanakaian, gune hori guztiz gentrifikauta
bueno, gentrifikazio bortitza pairatu egin dau, eta ja etzan geure lekua, osea, artik kanporatu gau dituzte. Pizkat bai. Izan ditugu arazoak antolatzeko kontzertuak ordenaren aurrean, betianik egin ditugunak, zeren udala esaten du bat tabernen terrazak oztopatzen ditugula. Tabernak geu baino importanteagoa dira, geuk ezin ditugu kontzertuak monteo, baino beraiek musika jarri aldute. Gero, galdetuko dizuet kontzerturen baten inguruan, batema topatu dalako interneten, nahiko bitxia dena, ez dakit zuek antolatuta edo inguruko baten baina galdetuko dizuet. Eta Inigo, zuk esan duzuna liberatuen inguruan eta guzti, pues justo perfecto dator DDTren funtzionamenduaren inguruan galdetzeko, enekielako, uste nuelako, liberaturik ez izatea eta dena modu kooperatiboan edo liberaturik gabekoan egitea zuen autu politikoa zela, baina orain jakin dudan moduan izan zenuten liberatuak gare batean. Bai. Ez dakit horren inguruan azken urteetan hausnarketarik egin duzuen, nahiko zenuketen hortara bueltatu edo... Bueno, nahi baino ez da nahi edo ez nahi, osea, gaur egun ez da posiblea geuk liberatu bat eukitzea. Eta, bueno, pentsau dugu, baina gehiago broma bat bezala rollo, oin, si tuviéramos un liberau, flipas. Bueno, edo batzuk amestu dugulako gure lana guztea ja behingoz, eta behintzat, pues, espazio horretan egotea. Baina, bueno, nik uste dut ez dugula planteatzen, Osea, daramagun urte hauetan, almala urte hauetan ez da liberaturik egon, eta den da, jo que se mantentxa ez da zaila, osea, mantentzen da, osea, diru ateratzen da ordaintzeko gastuak eta hori, eta bai ikusten dugu, edo behintzat nire iritsia da, funtzionatzeko modu hau, pues dela bai, no sé, superpolita, deno egiten dugu astero txandaka, bakoitza txanda bat, astean, ez? Bai, bakoitzak, bueno, más o menos asambladan dauden pertsona guztiek egiten dute txandaren bat, edo astean zehar, edo hilabetean zer ezin badute. Eta, ja, nire ustez baita ere politikoki, gehiago baita egiten du geure politika propioekin. Eta gaina ez dauzkagu arazoik txandoiek betetzeko. Eta azkenean modu bat da, asambladako pertsona bakoitzak DDT berea bezala edo bere espazio bezala sentitzeko. Nik noiz baitere amestu dut DDT bezalako espazio batekin hemen Iruñan. Bai. Eta hilabete hasierako ostegunetan, okerezpanago egiten dituzue asambladak, ze hitz egiten duzue asambladoietan, ze erabaki mota hartzen dira, epe laburrekoak, erabaki estrategikoak. Azkenean zuen Instagramean ematen duzu asambladoren berri, orduan imaginatzen dut asamblada irekia dela. Bai. Asambladak, bueno, nik asamblada neure buruan irudikatzen dut bi partetan bezala estrukturatuta. Lehenengo partia izatea normalean taldeak edo egileak etortzen dira asambladara eta haien proiektuak aurkezten dituzte, rollo kaixo egun nozeke taldea gara eta diska batera atera nahi dugu fizikon, eta zuen laguntza nahi dugu, edo deina liburuekin. Eta ero ja, dau geure asamblada irekia da baita ere, osea, jendia etorri daiteke. Baina ja, barrurat begira, eta geuk erabakitzen dugu adibidez, etorri dian taldei buruz, ze egiten dugu. Ateratzen dugu, ez dugu ateratzen, ahal dugu, osea, ez da, normalian izaten da, ahal dugu taldea hau atera, edo ezin dugu atera, nola betetzen ditugun txandak, azoka dauzkagu, osea, horrelako egunerokotasunak. Ja, prozesu handiagoak, epe luzea begira, asamblada horiek jadia melon bat irekitzeko, eta normalien irekitzen dira, baina normalian horrela egiten ditugu asambladak. Lehenengo, edizioi begira, eta ze egiten dugu edizio berriekin, dauzkagun edizioekin, eta txandekin, eta holan. Ere bai, antolatzen ditugu batxar bereziak, adibidez, hitz egiteko gure linea editorialeri buruz, zer atera nahi dugu, zergatik, nola, estiloa edo maketazioa nola egin, liburuekin, adibidez, edo ze talde edo ze
ze proiektoi ematen diegu garrantza handiagoa, zergatik, ez? Ze nahi dugu bultzatzea, eta bueno, horietarako bai ukitzen ditugu batzar berezi batzuk. Batzarra erabakitzeko. Lokal berri bat gure dugu erosi, adibidez, hori izan zian batzar asko, adibidez. Bai. Ja depende kontestuaren arabera. Eta lehen aipatu duzuen edizio horren inguruko eztabaidak edo hausnarketak, zer dira, talde bat aurkezten da DDTen bere proiektua erakutsiz, eta gero zuek erabakitzen duzue, editatzen duzuen edo ez, eta zenbateraino lagundu dezakezuen proiektu horretan, ez dakit beti baldintza berdinak diren, edo ez dakit biniloak editatzeko gastuak ordaintzen dituzuen, edo bakarrik banaketa DDTen eta beste toki batzuetara distribuituz. Ez dakit nola den horko baldintza. Bueno, baldintzak, gu badokagu horri bat, non ematen diegun, zeintzuk diren DDTren politika, ez? Hau da, guk ez dugu ateratzen, guk minimo batzuk eskatzen dizkiogu etortzen den jendeari. Eta adibidez, etortzen den proiektu bakoitzak hartzen du asambleako kide bat. Ez? Liburuaren kasuan, pertsona bat edo bik irakurri behar du liburu horrek. Ez? Eta orduan guk gero hurrengo asamblean zer iruditu zaigun eztabaidatzen dugu, ze gauza aldatuko genuk edo hau oso ondo dago edo hau genero akatsak ditu gure ustez edo ortografikoki da txapuza bat, edo oso ondo dago hau, eta baina ez dator igual gure politikarekin bat, osea, eztabaidatzen dugu dana, ez? Eta gero, harremanetan gaude egilearekin bukaerara arte. Ez? Hau da, guk ere liburu hori, testu hori hartzen dugu eta maketatzen dugu. Ez? Eta gero guk bidaltzen dugu fabrikara. Orduan, prozesu guztian gaude egilearekin hasieratik bukaerara arte. Egia da, askok direla hasi berriak, eta hori oso polita da. Ez daukat gauza bat idatzita eta ez dakit zelan egiten den. Ez? Anekdota bat kontatzearen diskaren kontuan, musikaren kontuan, etorri zitzaigunean gaztetxo hauek, bildikoak diskonformes, punk talde bat, eta torri ziren, eta musika grabatuta daukagu, baina ez dakigu zelan atera, ez da zer egin. Eta orduan gu, bezaber, ze formatutan, zenbat kopia, zer egin eduzue, badukazue zelan egin portada, badakizu... 10.000 kopia! Ez, justo kontrako, ez zuten... 15 kopia, eta ez. 15 kopia nahi dugu, eta eta pasaren asamblean ere torri zen beste Andra bat, bere liburu batekin, eta horri esan genuen behitu, ez da otor gurekin bat, baina laguntza bat emango dizugu. Bera ere ezekien zelan egin, eta hartu genuen asambleako pertsona bat, eta behitu, egin alduzu hau, galdetu hau hemen, hau egin horrela, eta behintzat laguntza hori bai ematen dugu. Dana da musuturko, baina bai, beti dago pertsona bat mantentzen duena kontaktua. Eta diruaren inguruan, baina eztabaidatzen dugu, bai. Batxutan nola gauden ekonomikoki baloratu behar dugu, joagarri aldugu diru hau, edo beste diru hau, bai itxegiten da koedizioen inguruan, zeren beste zigilloekin itxegin, edo kontaktua eman, taldea itxegiteko beraiekin egiteko koedizio bat, eta hori erabakitzen dugu bai momentuan, ez? Eta, bai taldearen arabera, eren, igual talde berri bat, justo atera den taldea, esaten dugu, aterako ditugu kopia kopuru bat, ezakit, egingo ditugu 200, eta ondo juten baldin bada, reedizio bat egiten dugu, eta horrekin pizka eta begiratzen dugu banan, ez? Eta gure biltegiari beti egiten dugu begirada de txikia den, igual kopia asko ez. Horregaitik gaude beste espazio handi batean, claro. Bileretara agertzen den edon hori editatu alizateko bere diska eta bere... Edon hori.
Eta, justo ni badut liburu bat, ez. Eta lantaldeak existitzen dira zuen antolakuntzan edo dena erabakitze duzu asanblada bakarrean? Bai, bakarrean, bai. Forma naturalean sortzen dira gitxi gora bera bat lantalde batzuk igual. Neure interesa da kartelak itea edo Instagramekin egotea edo paketak egitea. Eta jendia azkenean juntatzen da haien interesen arabera, baina erabakiak asamblada bakar batean egiten dira, asambladako soluzioak dira. Así que erabaki importanteak, normalian asamblada bakar batean egiten dira, hilabetero. Eta gero bebai, badago asambladetan partzen ez duten pertsonak, baina bebai ardurak dituztenak, ez? Kolektiboan. Zeren, asambladan batzen baldin bagara bederatzi persona, gero beste zirkulo ez du batean badaukagu beste pertsona multxo bat, adibidez kudeatzen dutela vinilo fabrika, dago lagun bat, egiten duela lan guzti horik. Ez da asambladetatik pasatzen, baina lankarga hori bera egiten du, ez? Eta beste batek egiten du adibidez informatika guzti, informatikarekin zerikusi duen guztia, berak antolatzen du web orrialdea ondo funtzionatzea, ordenagailuak ondo jutea, bai badago beste bat egiten duela adibidez haziendarekin paperak eta horik zelako lana, sabes? Eta badaude lan batzuk bebai, zuk esan duzun moduan hartzen dugu naturalki zeren egiten, bera dago egiten hau eta egin nahi duzu baina badago espezializazio bat. Ez dago lan talderik igual, baina lanaren espezializazio puntu bat... Azenean bada, nire ustez bintzat badago, osea, ez du danok dana egiten, ez oiz da posiblea. Edo maketazioak, maketazioa adibidez. Nik ezin dut maketazioaren batein, baina paketak egiten ditut danak, así que... Batzuk egiten dute paketeak, beste batzuk fitxatu, beste batzuk liburua dagoenean, batzen dira bi eta egiten dugu liburu horrekin bukaera arte. Gero, hori, orduan, eta gero denda atenditu, claro. Baina baditugu gure zatitxoak eta... baina, denon artean egiten dugu gauza asko. Eta zuek zertan zarete espezialistak? Espezialistak? Bekaro. Wow. DDT especialista de algo. De algo. Nik pakete guztiak egiten ditut. Orain nik paketak egiten ditut. Interneten bidez heltzen diren, Eta egunero egite dituzu paketak edo astean behin egite dituzu guztiak eta... paketak, baina nire txanda ia osoa paketak egiten erabiltzen dut. Hori edo batutan bideoak egiten ditut Instagramen @DDT banaketak. Orain niri tokatu zait, momentu honetan naiz... Jefe de obra. Egiten dudan eslan obretan eta hori, agian asambladan ideia handiena daukana da, naiz edo, eta horregatik tokatu zait orain hilabete hauetan nago en plan, venga, orain hau egingo dugu eta ez dakiz eta pizkatan tolatzen lan hori. Baina, denetarik... Eta korreo zera juten zara, astero. Eramatera paketak, baina, Hostia, hemen dago justo la cadena de producción, casi. Nik irakurtzen ditut korreoak eta webgune, paketak egiten ditut, eta inori pasatzen dizkiot. Eta ando da, bitartean dena ikusten dagoena. Hori da, goitik. Hori da. Ando da, Venga, azkarrago, azkarrago. Hori da. Ando zuzentzen ditu liburu asko. Ando doka pizkat tok bat. Danak ez. Asko. Eta gainera jasen genuen, ez dugu zuzenduko. Osa, ez daukagu denbora, jendea ere jakin behar du gugala kolektibo bat, por amor al arte, eta egiten dugun lana da super handia, orduan, eta hori, garela, editorial bat, banatzaile bat, denda bat daukagu, orain bi, eta gero gure denbora libran egiten dugun kriston gauzak. Claro, eta lan egiten dugu, sabes? En plan, aparte, goizetan, eta familia daukagu eta laguna. Eta lagunak eta bizitza. Desmentimos. Eskontzak. Baina hori beti... DDT ostean. Osa, DDT lehenengo. Eta gero bestia. Hori da.
Deno daukagu tatuatuta DDT hemen barruan. Buah, hombre, Baina, bueno, bai. asambladara hurbiltzeko izan behar duzu tatuatuta Tatuat, hori DDT, da. nonbait, fijo. Lehenengo gunean, Edo anarkia, edo... hori da. Ja, un poco Bai, de... alako oso bat. Eta gero bakoitza badauka bere, niri gustatzen zait punka, adibidez, orduan punk diskak, zeatera den, eskatuko du, zigilloni, eta besteari gustatzen zaio regea. Orduan, karo, regea, pues bera egin nahi du, karo, bere movida eta gainera kontaktuak ditu, eta baina bueno. Eltzen ari diren liburu danak, dea nire gustoko liburuak, zenik egiten dut paketeak eta eskatzen ditut gauzak, así que... Dago giratzen zer dago berri eta... Digo, este me renta, venga. Alzetasuna dago. Guazen punka entzutera, Turi. Venga. Guazen formarekin. Guazen meloiarekin, crowdfundingarekin, lehenengo galdera, bueno, zergatik ja esan duzu, beraz lehenengo galdera ja kendu dezakegu, ja aurreratu zarete, nolakoa da toki hau, toki berri hau? Ba, hau bezala. Hau bezala? Terraza batekin, eguzkipean. Jartzen du Euskal Herria irratia ere? Bai. De hecho, mikro hauek ez dakit non bukatuko duten. Bueno, baldin baduzu poltsa bat hor, pues eraman. Ez dago la kamera hemen aurrean, du. Zela, agia, jolau, gainera, Horrelako ez da, hori argi daukagu. Gainera dute konexio zuzena polizia municipalarekin. Ah, bai. Eta gero espetxarekin. Eta gero espetxarekin, claro. Bai. Bueno, pues nada. Pues nada, nos vamos. Bueno, espazio berria, pues askoz politago, handiago, zabalago, bueno, eta batez ere espazioa. Osea, non dagoen. Zeginik izan duen moduan, bilbida gure gordelekua, eta oso polita izaten ari da, zelan auzokideak ematen diguten maitasun hori, eta ze ondo zuek egotea hemen, ze ondo plazaren txat, ze ondo elkarbizitzaren txat, ze ondo ekintza soziale eta kulturalen txat, zeukera antolatzen ditugu, baina hor kaian, horbean, eta eremu gentrifikadoren askagarri baten aurrean. Beraz, oso pozik danok, bai beraiek eta bai gu, eta ez bakarrik auzokideen maitasuna. Orain dirubilketa honekin flipatzen ari gara, zenbat jende ari den donatzen beraien dirua, eta zenbat kolektibo. Eta zenbat elkartasun. Bai. Queremos tu dinero, ez? Hori da leloa. Tu sucio dinero. Izango zen horrela. Zeran izango zen? Hori zen lehenengo kera, baina igual... Eta gero... irakurketak ere sinatzen dituzue, DDT banaketak 1989tik dirua galtzen. Bai, egia da. Bai, eski hori egia da. Hori da, hori gara gu. Bai, eski guk editatu ditugu hainbat talde musikaren arloan, inmendibles. Claro. Eta baina norbaitek egin bar zuen hori. Eta guk prest geuden gure lana horretan inbertitzeko, eta horrela jarraitzen dugu. Baude talde batzuk etortzen direnak, eta ez zaizkigunak gustatzen, musikalki eta hori, eta igual ez dugu, oso desfasatutak daude, baina politikoki oso komprometituak, eta letrak oso ondo, eta esaten dugu, bueno, ez da gure gustokoa, baina aurrera, eta laguntzen diegu, beste talde batzuei bezala. Hori bai, gero igual ez dugu beste saltzen horregatik galtzen dugu, baina gero dator beste talde potente bat, eta eskerrak arnaz hartzen dugu, edo egiten ditugun, 7-8 azoka urtean, ez? Horiek ematen digute arnaza ere. Bai. Baina, bueno, dirubilketaren inguruan, esate adibidez, pasaden asteburu honetan, antolatu zutela kontzertu bat, Jeidan.
DDT-rentzat. Makina. Eta hori pentsatxa dagoela hor jendea. Guk badugu sakelekoa ere, caliente, ya está el dinero a puntito de salir. Bai, badaki Euskal Herria irratia daukadala diru mordotxo eta horregatik etorri gara, baina... Lau zifra baino gehiago, ez? Esan diguzu. Lau baino gehiago. Hori da. Baina, bueno, osea, badaude kolektiboak jartzen dirua, jendea, pertsonalean moduan, baina, bueno, batzuk jarri dute diru gehiago, beste batzuk gutxiago, baina dena eskertzen da pillo, zeren azkenean bakoitzak alduen moduan egiten du, ez da zenbaki baten historia, baizik eta hori laguntza hori elkartasun baten historia, bai. Eta guretzat da ez bakarrik ekonomikoki aurrera ateratzeko pozgarria, baizik eta gaude superposik eta indartsu, zeren ikusten dugu proiektua beharrezkoa dela eta jendeak hori baloratzen duela eta gaude momentu zorion batean, ez? Gaude superposik, zeren ikusten dugu elkartasun hori eta guretzat da indarra. Maitasuna asko sentidu dugu eta politxa da ikustea jendeak geure proiektu baratzen da bera. Eta nola inbertitu daiteke DDT banaketan gero akzioak diru bihurtzeko eta zure sakela bueltan are gehiago betetzeko? Danok, sartu ddtbanaketak.com webgunean, eta hor daukatze informazio guztia. Hor daukatze zenbat diru daukagun, zenbat informazio gehigarria eta holan, eta nola egin donazio txiki bat edo aldo zuen donazioa. Egin aldo zuen txartelakin, bizumen bitartez, Paypalen bitartez, edo etorri zaitezkete dendara eta dirua eman mezkurz. Aldo zuen, edo zerein, baina sartu ddtbanaketak.comera eta hor ikusiko zuen. Kuñau mesedez moztu eta guri pasatu, Hori egiko dugu. Tuli, baduzu sintoniaren bat galdera txorrak galdetzeko? Sintoniaren bat horrela hasi alguna chorrada? Nola? Sintoniaren bat así para hacer preguntas chorra, balduzu? No. Bai. Venga, claro. Bai, claro. Orain ja elkarrizketarekin bukatzeko, banituen hor beste galderaren bat egiteko, baina dena perfecto, osea, dena izan du perfecto. Banger. Perfecto. Baina banger. Lehen Salinasekin egon naiz hitz egiten, eta uste dut, Ini, zuk esan zeniola Saliri, nahi izatekotan itxasontziz DDT-era iristeko aukera zegoela. Bai. Egia da hori? Egia da. San Anton zubiraino joan zaitezke itxasontziz nahi baduzu. Bai, da azkenengo zubia, ja handik aurrera ezin duzu zeharkatu, baina San Antoneraino iritsi alzara. Eta geneukan plana, bai. Bai, de hecho, horregatik dago horle zegoen, orden da. Horregatik ez? Izan zen ideia bai. Horrein gaude kaian mugitzen garenean, baina gongo gara hurbil, bai. Eldu alzarete itxasontziz, Iruñaz. Salinas baduka itxasontxia, ala? Ez. Baina berak esan zion, horregatik badaki berak. Bai, baina eske izan zen momentu batean nagoela per hori ikasten eta atera nuen, eta orduan eta Santurtzin bizi nintzen eta nire fantasia. Zen Santurtzitik Bilbora jutea txaluparekin txanda egitera dedetera. Euskal Herria Irratiak bai baduela itxasontzi bat. Beraz, igual, noizbait kontzerturen bat antolatu dezakegu horrian. Bai, ez pistol bezala. Hori da. Pistol bezala. Argatik iparraldea eta hori da, eske nik uste dut badagoela aukera Argatik abiatuz Bilbora iristeko. Nola bait, hor algun kartografo esango digu. Gero baitere ikusi dut 2015an egon zela kontzertu bat Rian, ez gaur egun bebekak egiten duen moduan, baizik eta Rian. Bai, Cacas blancas. En la playa de Bilbi. La playa de Bilbi kontua da, pues, nervioi baia oso maila basuan zegoela, kasi urik ez zegoela, nola da zuen jaia, aste nagusian. Eta gontzela hor kontzertu bat, DDT gutxi gora erondoan, ez? Cacas blancas. Bai, esan izan gure historia, bere kabo zen izuten, baina esan zen la hostia. Igual izan da, Ibaiaren, osea, barruan, egin den kontzertu bakarra historian. Orain bebekak egiten dituelako asko. Ez que, karo, gainera, historia hau Salinasek ere kontatu zidan, eta aurkitzeko behiratu dut. Concierto Ría de Bilbao,
Eta karo, agertzen zaizkit, Claro, pues, ez da Amaiak. BBKaren guztia, Amaiaren agertu zail lehenengoa, gero Arde Bogota ez dakize, baino jendak ez dakiena da Kakas Blancasek. Cacas blancas. Cacas blancas, real. Que vuelvan. Izan zen hori, Bilboko jaietan begiratu zuten aber noiz egoen marea baja handiena eta gau pasas egin zuten Hori da, goizan. baina hori zen improvisatuta, ez? Ez, Eta gero- zegoen prestatuta. Hartu zutela tabernatik argindarra. Bai, baina zeukaten ideia ja egiteko, osea. Generaduri gabe, osea, Bai. hartuz, Apuro pintxar. toma ja, Bai, tabernatatik alargadore bat bota, toma ja, eta barruan eta jendea... jendea bainatzen, osea. Ez que gara horretan ez zeuden mugikorrak horre grabatzen orduan. Sí, zen- zegoen. Hombre, Bai, badago baina- YouTubeen, baina- osea que... Jode, baina oso kalitate, ez? Bai, Kutre izan, berda, ez? kalitate basuan, baino seguro ez zeudela, hombre, gaur egun egingo Ja. bazenute hori, ego Kakas Blancaseko egingo balute berriz, hori egingo litzateke kamaraz beteta. Ja, Bai. bai. Que vuelvan. Baina hor, etorri barko litzateke, la guarda, zeran da, uretako marina, hau? La guarda marina, ze hor zipaioak ezin dira sartu. Hori egia da. Arrazon. Osea que, Hori da de kostas. bai. Miami 5-0, marko lirateke ara. Lantxekin, ez dut uste. Eta gero, neukan azken galdera bat lehen gentrifikazioa ipatu dugula eta guzti, ze toki lehertuko zenukete? Eta norekin batera? Zen izango litzateke zuen bide laguna toki bat lehertuz baude aukera Aukeratu behar asko? dugu bat bakoitza, Bueno, Bat bakoitzak. vale, konsensoa baldin badago, bai, baina bakoitzak bat aukeratzeko aukera baduzue, pues, bota. Horrenia, jurenea, antxoki ondoko PNV-ko egoitza handi hori, Sabino, bai, dano, Sabinetxea. justo Sabinetxea. autoeskundeak irabazi eta gero eta deno superposik, horre ingo nuen, te lo leherketa polita, zer. Eskerrik asko, eskerrik asko. Nik igual Guggenheima, Guggenheima daka... Uf, Buah, potentzia. Ez que Guggenheim, geratzen naiz, bion artean geratzen naiz Guggenheimekin. Guggenheim da Bilbo zuntxipenaren estenifikazioa. Bai, de hecho, Zeren- etorria horri buruz hitz egiten, osea... Zeren Guggenheim azpian zegoen astillero euskalduna eta izan zen nola aldatu den Bilbo txarrera, ez? Bai. Eskerrik asko. Oso ongi. Ba, eta norekin egingo zenukete? Norekin, tío. Afterpostekin? Edo ez dute hori... Igual, yo creo que les molaría. Bai. Afterposteko, bueno, bai. Yo creo que liatu alditu. Gaur ez da afterposteko bat etorri kontzertua zeuzkatelako, osea, que Bai. desde aquí, Bai. ni olvido ni perdón. Condena. Bai. Baina, bueno, aberetzen garen aunque sea azkenengo potera. Hombre, Bai. seguro... Nik egingo nuke kolektibo migrante kriston gorrota daukatelako ere, gu bezala udaleko politika eta polizia arrazistari, eta orduan berekin egingo nuke posik leherketa hori. Eta denok barrezka eta azkenean. Nosbait irabazi behar dugu zerbait. Nosbait. Joder, Edo- beti galtzen daude. Edo gaztetxe baten asambladakin. Adibidez, abstrakako gaztetxeekin, adibidez. Oin arriskoan daudela. Ba, bakearen aldeko eta elkarbizitzaren aldeko aldarri honekin Zemela saio. joango gara. Mila esker irukote. Mila esker zuri. Ba, eskerrik asko Zuei, zuri. bai. Guztioi, bai. Papa Martín, mi esker. Eta gora DDT. Gora. Ai.